Euskal Sozialistok urtea amaitu dugu, susperraldi ekonomikoaren alde lan eginez eta osasunaren eta zerbitzu publikoen defentsan. Gure konpromisoa ezaguna da, politika progresistak sustatzea eta herritarren zerbitzura egongo direla bermatzea. Denok dakigu, baita lehendakariak ere, euskal gizarteak ziurtasunak behar dituela. Baliabide guztiak bideratuko direla birusari aurre egitera, krisiari irtenbide justua ematera, eta etorkizuneko erronkei aurre egitera. Euskal gizartea anitza da, eta guztiongan pentsatzen duten gobernuak merezi ditu. Ez soilik nazionalistengan, eta alderdi sozialistak anistasun horri erantzungo dio elkarbizitza indartuz, memoria errespetatuz eta etorkizunari begira.